Zer modu zaudete? Gaur abenduaren 3 da San Francisco Xavier eguna eta Euskararen nazioarteko eguna. Egun osoan Euskararen eguna ospatzen ari gara. Eguraldia ez dugu lagun, baina badugu esaera zahar bat kasu hauetarako. Nekeetan euria Espainetan. Gaur irratsaio berezia izango dugu eta aurkezleen lanetan Gala, Erin, Ador eta Jare arituko gara. Gaurko irratsaioan abestien bingoa izango dugu. Zer iruditzen zaizue gure proposamena? Prestak dituzue bingoko txartelak? Guk abestiak jarriko ditugu eta entzuten duzuen abestiaren izenburua zuen txartelean badago, ezabatu egin beharko duzue. Abesti bat entzuten duzuen bakoitzean ernegon. Eta bestiaren izenburua ezagutzen ez baduzue, galdetu bi saritxo ditugu zuentzat. Bata lerro horizontala osatzen duen lehen ikaslearentzat izango da, eta bigarrena bingo egiten duenarentzat. Bata lerro horizontala osatzen duen lehen ikaslearentzat izango da, eta bigarrena bingo egiten duenarentzat. Lerroa eta bingoa osatzen baduzue, irratira etorri beharko duzue eta konprobatu egingo dugu zuzena den ala ez. Ados, aurrera badoa lehen kanta. Amets goxoak izan, aldala nerekin, aldala patxen, soñek ordin batekin, zuk hitz egin bizitzaz, zure aztan nireaz, 3 ordu joan dira, zure eskuei begira. Dantzan, usuen ondaretzan nure bonereko plazan. Dantzan, harimen balantzan Notre Dame. Bada aurrengoa. Kutik momentutxo batez, tartulekuan elakunen artean, begira iguzuten oizuzen begitara, azalpen ugari zordizkiguzutan. Esaiguzu hizkuntza hau ez dela geurea, herri faltsu bat izan dugula maite, geure arteko besarkada eta malkoak, lekuz kanpo sentitzen dituzun horrek. Egira,
Lekukideek entzun ez dezaten Urtu eta sairatu belarrira Zer moduzu azte? Aurrera beste abesti bat. Aurrera aurrengoa. Aurrera. Zurekin mintzo direla diote xorie Esan zer kanta egin dizuten Zein gertu gauden sentitzen alden amaiurren Hori diote baikorrin ere mugalari horiek Mendikate honek lotuta Zure zauria nirea da Ta kantua Badoa beste abesti bat, seigarrena.
gaude, eta postutzen naiz, ta ziur zure aita ere bai. Ta zer ondo zelan dihua, zure bufanda txuria. Lauteiatu gainean, ilargia herrian, eta zu gorutz behira. Zure keia eskuetan, futzara batekin, nere ana etorriko da, ta berriz izango gara. Teilatuetik aurrera. Eta hortaragoa bada garaia noiz baitezagun guda hori galero iraba. Euskararen egunan eskuaraz, aurrera. Optimistak, jaiotzetik ilusionistak, bidera atera gara, korrika atera gara, herriz herri igaroko gara. Zerkutik bazen bestera. Nor zara? Lier. Ipar. Zer gelatakoa zara? Bigarrena. Lehenengoa. Zure abestia konprobatuko ditugu.
Zorionak lerro zuzena. Ez hori da bingo. Esan duzu hori dela bingo. Vale, bingo zuzena, esan berriro, bingo zuzena. Bingo edo lerro? Lerro bakatu. Zorionak lerro zuzena. Vale, eta igual hango dituzue gora, jarraituko dugu, vale? Aktuan fitxatzen zuen bingorako ere jarraitu ezakezu. Bai, ondo dago. Bai, gora. Vale, orain. Adorren esan dugu, jarraitu. Jarraitu. Isilik urrengoa. Koloretako ametsak ez nanagoenean, eta ezin loak hartu gaua iristen denean. Saltoka hasita egan egiteko gogoa, nire bihotza taupaka ailetzera doa. Elkarrekin hankaz gora, buruz bera jartzean, tunelean sartu eta urrintzik hastean. Itxilorekin pultsera egin dizudanean, begietara begira, hausen nahi dizutezan. Maite zaitu, maite zaitu. Guk ere maite zaituztego, urrengo abestia. Hautsi dira tabu kulturalak, dantzarekiko arazo moralak. Bat-bateko galernan, hasi da perreoa herriko tabernan. Dantzakaua, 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 euskal jaionen gitarraua. Dantzakaua, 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 euskal jaionen gitarraua. Laua da, urrengo abestia. Segundu erdi batez, zarata honen erdian ez da ezer entzuten. Zenbat inertzia, zenbat sasiraultzaie, nik bihotzetik abesten asmatzea bakarrik nahi dut.
Hortzimugak begietan, urruako gau baten, gure drama guztiak ez ziren horren beste, abiadura bizian goazun erikune, nire kantu guztiak zure neurrira sorturik daude. Zure begi horiek, nire munduan gazkora jartzen dute, ekaitzik bortitzen etorrita ere, esperantza eta babeskune. Bulegotik hurrengoa. Bagararekin hurrengo abestia. Asturia zen, ez dakit guziekin gogorako naizen, lagun bat eta biok Andre ginen zuzen, zagardotegi baten alfaria baizen, numero doktoreak ikusi ginuzen, gupela, gupela, zagardoen hotela, gupela, gupela, zaindu ezagorrela. Kupelatik hurrengo abestia. Itxaroten ari gera, arratsalde honetan, zerbait aurkeztekotan, jende honeren aurrean, hemendik ateratzeko kanta berri baton bat, zuek ez aspertzeko arratsalde honetan, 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 honetan. Ez da arratsaldea, baina goiza aurrera. Izan ginen, izari eskorra zeruan, maite genuena egiten, bihuztu ginen gau bakoitzean. Argiak itzal izan arren, sua mantentzen ari gara, eta
Laster gure azken gaua balitz bezala egingo dugu eztan da. Egingo dugu eztan da. Ezinak izan ginen. Bum, urenga bestia. Esaiozu euriari berriz ez jausteko, esan bakardadeari gaur ez etortzeko. Na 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 na. Na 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 na. Eusten nauen soka zara etortzen nauena, ametsak sortu zizkitanen, galtzen dituena. Na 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 na. Ez da gaua, baina gaua zen aurrera. Xoriek kanata zauri erregina besuak zuri bititzetara baratze bat nahi deizutegi ametxegretierekira liliak egin jauntzi ederenetan mila kolorez dantzan bihotzetan. Baratza gustuko duzue, urrengoa. Txoria gustoko dituzue, aurrera!
etzarako dudatu. Egunen mazkoturik nazu, dago donde ziloak hartu. Izotza bitzabantzan eta nire menuro zombi badatu. Norbaitek erakutsiko balitz, kaixo zelan. Ego, beira, entzun, ego, biotara, kaixo zelan. Kaixo, urrengo bestia. Zuko ez dugun udara, tako koloreak bezala zara, maikartera, maikalgara elkarrekin. Berde marroi zuri, zure begiradetako batekin, zalantza guztiak urtzen zaizkit, batean. Belarrira du xo, esan zenidan, munduak konpontzea lortu bitartean. Segi dezagun dantzan, segi dezagun ametxetan, zutan ibatera, geldi ezinak gera. Kantu bat, zitako guztiari, kantu bat, aurretik dugunari. Bada zerbait airean, bihotz aurretik jatzen denean. Badugu norbait. Nor zara? Mara. Bega. Zer gelatakoa zara? Bigarrena. Lehenengoa. Zure abestiak konprobatuko ditugu. Ilargia, badago, lauteiatu, badago, maite zaitut, badago, upela, badago, itzulera, badago, riki badago, Paris badago, kantu bat orain entzun dugu, eta zure behi horiek. Bingo hau zuzena da. Orduan, txamako duzu. Bai. Oparia. Zer? Zuzena da bingo. Bukatu dugu gaurko irratsaio berezia. Eskerrik asko guztioi zuen arretagatik eta zorionak irabazleei. Agur! Berde marroi zuri, zure begiradetako batekin, zalantza guztiak urtzen zaizkit, batean. Belarrira du xo, esan zenidan, munduak konpontzea lortu bitartean. Segi dezagun dantzan, segi dezagun ametxetan, zutan ibatera, geldi ezinak gera. Kantu bat, zitako guztiari, kantu bat, aurretik dugunari. Bada zerbait airean, bihotz aurretik jatzen denean, barrutik hitz egitean gugara. Agian badakizu, gaur ezingo gaituzte gelditu, beldurratzean utzi dugu, betirako. Belarrira du xo, esan zenidan,
konpontzea lortu bitartean. Segi dezagun dantzan, segi dezagun ametxetan, zutani batera, geldiek